Arratsaldeon eta eskerrik asko etorri zareten guztioi, eskerrik asko baita ere EITB Kosmosen bidez jarraitzen ari zaretenoi, eta ni Ana Galarraga Aiestara nauze, Eluiarrekoa, eta plazer bat izango da gaurko solasaldi eta aurkezpen hau gidatzea. Ekitaldi hau, udako ikastaroen Donostia Sustainability Forum topagunaren baitan sortu da, larrialdi klimatikoari eta biodibertsitatearen galerari erantzuteko dugun konpromiso aktiboaren erakusle, disiplinarteko ikuspegi bioetikotik. Foroak bultzada eman nahi die eragile esanguratsu guztiei, ezagutza zientifikoa elkarlanean eta modu kontrastatuan partekatu eta zabaldu dezaten nazioarteko begiradarekin erronka horientzat alternatibak eta konponbideak proposatzeko. Jarduera hauek hainbat erakunderen laguntzari esker egiten dira. BBVA Fundazioa, Eusko Jaurlaritzaren Industria, Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasun Saila, IOBren bidez, Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Departamentua eta Donostiako Udala. Eta gaurko gonbidatua, Einaut Izagirre Eztibaritz glaziologoa da. Hain zuzen ere, aurtengoa, 2025. Urte hau, Nazio Batuen Erakundearen arabera, glaziarren nazioarteko urtea izendatu dute. Ongi etorri, Einaut, aurrena aurkezpen bat egingo dut, ez da? Pixkat, laburra, gero nahi badezu zabaldu gehiago pentsatzen dut zura aurkezpenian, eta bera aurkezpenaren ondoren aukera izango dugu galderak eta egiteko eta parte hartzera gonbidatzen zaituztegu bai hemen zaudeten hori eta baita EITB Kosmosen bidez jarraitzen ari zareten. Einaut Izagirre, Elgoibarren jaioa da, geografia ikasi zuen, EH1 eta handi gutxira Puntaren ara joan zen, Patagonia txiletarrera, glaziologian espezializatutako zientzia antartikoei buruzko master bat egitera Magallanes Unibertsitatean. Han sortu zuen Inkognita Patagonia proiektua, National Geographic-en beka baten laguntzarekin, zientzia eta esplorazioa batu zituen proiektu hartan, eta geroztik beti egonda lotuta alpinismora bi alderdi horietatik, bai zientzian eta baita esplorazioan ere. Ibilbide oparoa izan du, naiz eta gaztea den, hori izaten dute, baina egia da, gaztea da. Eta gaur egun, Pirineoetako Ekologia Institutuko ikertzailea da. Beraz, nahi duzunean, zure txanda da. Txalo mesedez. Tira, arratsaldeon, tren kontuak eta izan ditut eta erdipresak iritsi naiz, orduan aberroain glaziarren eta izotzaren hotzak pixkat erritmoa jaisten dian eta hitzaldi hau gozatzeko aukera ere badaukadan zuekin batera eta baita etxean zaudetenokin. Gonbidapena jaso nuen, Elisa eta Estik idatzi zidaten, hemen Donostia Sustainability Forumen eta UIKekin batera hitzaldi hau emateko, eta oso aproposa iruditu zitzaidan, aurten justu, Anak komentatu duen bezala, glaziarren babeserako nazioarteko urtea izendatu dan honetan, pixkat glaziarren inguruko hitzalditxo bat egitea, bai guk ikertu ditugun glaziarrekin, izan Pirineoetan edo Patagonian, eta baita ere pixkat glaziarren mundua gerturatzeko Donostiara, itsasmailatik gertu dagoen hiri eder honetara. Eta oso erraza izan zait hitzaldia prestatzia, eta ikusiko dugu pixkat nolabait halako bidaia moduko bat ingo dugula danok elkarrekin, hasi glaziar orokorretatik edo glaziarren ezagutza orokorretatik eta pixkanaka ezagunagoa zaizkigun tokietara. Lehenengo Patagonia ez ezagun hortara eta gero Pirineo ezagunagoetara. Eta, esango dezue, nola dan posible Euskaldun bat glaziarrak ikertzen, Euskal Herrian glaziarrak aspaldi desagertu zianean, orain dela milaka urte desagertu zianean. Eta, hortan esango nuke, nire gurasoek eta idonamonek eragin handia izan zutela, txikitatik mendia oso gertu izan dudalako, izan hemen Euskal Herrian, baina baita ere Pirineoetan hasi eta ezi nintzan, eta ordutik txikitatik lehenengo elur iraunkor eta glaziartxo handiagoa zian horiek ezagutzeko aukera izan nun, eta nik uste horre pixkanaka niregan hainbat eta hainbat galdera sortu zitula, pixka glaziarren munduan gero eta pausu gehiago eman ahal izateko,
Eta, bueno, handitzen edo azten zoazen einean, geografia ikasteko autua hartu nun, Euskal Herriko Unibertsitatean, Gasteizen, eta urteen poderioz, karreran aurrera inala, geografia fizikoa edo nolabait, erliebe formak, paisaiak ulertzeko nahia izan nun, ez? Eta ja nola zan posible, hain mediterraneatik hain gertuagon mendikate epel batian, glaziarrako nola iraute zuten ezagutzia, ez? Eta horretarako, pixkate geografia fizikoan espezializatu eta karrerako azken urteetan hasi nintzen pixkanaka glaziarrak ikertzen, ezta? Ordutik denbora desente pasada da, baina denbora hartan gauza oso aberazgarriak ere bizitzeko aukera izan dut, beti anak aipatu duen bezala bi osagai nagusirekin, ez? Batetik mendia bera, ez? Mendizaletasuna eta mendiak erakartzen gaitun abentura horren eskian edo nahian, toki ez ezagunak geografo batentzat beti dira mapan ezagutu beharreko tokiak edo jarri beharreko tokiak, eta hortan toki ez ezagun eta urrunek asko erakarri naute, beti latitude altuetan normalian, baita goi altitudeetan ere bai. Eta bestetik, bigarren osagi bezala, glaziarren ezagutza, ez? Glaziarren dinamika ulertu eta glaziarrek munduan eta baita ere eskualde batzuetan duten eragina ezagutzeko asmotan, ez? Patagonian denbora asko pasa izan dut, anak aipatu duen bezala, bertan egin nulako masterra eta pixkanaka glaziarren munduan espezializatzen bertan hasi nintzalako. Eta gero, izan dira besteen bat eremu ere bai, ez? Izan Peruko Andeetan adibidez, lagunekin, norbait, beti glaziarren munduan lanean egin dugun kuadrillarekin, mendiaekin eta baita glaziarrak ikertzeko nahi hortan, eremu hotzagoetan baita ere ez, klima hotzetan, latitude altuetan, neguan, eguzkizpiak oso apurra dian denboraldi hortan, adibidez Svalbarden, ez, da justu 2019 izan nintzen bertan, otsaila eta martxoa pasan ditu bertan, eta egun oso hotzak zian, eta justu eguzkia agertzen denean, izaten da alako festa bat, ez, eguzkia ikusti hori. Eta, azken aldian, baita Alaskan ere bai, Alaskako izotzeremu handietan, bertan alako whiteout edo txuria dan eremu hortan, kasu askotan nabigatzeko ere zaila izaten dana, ez? GPS-ak eta erabili behar izate ditugu, nolabait, inguru hauetan ibili ahal izateko, zeren ezin izaten da jakin noragoa zen da nondik gabiltzan, ez? Eta, azken finean, glaziarreta zaina izen bezala, glaziarrek bai edo bai behar dituzte bi elementu, eta hori dira elurra eta izotza, ez? Eta bi horiek azkenean zer dira? Ura. Ura nola? Ura izostua edo ur izostua, ez? Eta nire ikerketak beti horri lotuta egin izan ditut eta egite ditut, gaur egungo dinamikak, gaur egungo elurrak eta izotzek edo glaziarrek duten bilakaera eta egoera zendan ulertzeko nahian, eta baita ere kasu batzutan iraganean glaziarrek gure paisaietan edo erliebetan izan duten eragina aztertzeko asmoz, ezta. Eta, hitzaldia prestatzerako orduan, pentsatu nuen nola egingo dut nik hitzaldi honen hildoa, ez? Eta orduan, esan nuen, hiru galdera planteatuko ditut, hiru galdera hauei erantzuna eman alizateko pausuz pausu, ez? Batetik nondi gatoz, hau da, zer da dakiguna, zentzu dira dauzkagun evidentziak, zer da gertatu dana orain arte, nola gauden edo nola dauden, kasu honetan glaziarrak, zein dan gaur egungo egoera, eta azkenera begira, norantzagoa zen edo zer dan uste deguna edo gure datuek erakusten dutena etorkizunera begira beti ere ziurgabetasun baten barnean eta urtetik urtera pixkat ajusteak eginez, gero eta evidentzia osatuagoak dian lehenengo datu batzuk erakutziko izkizuet. Kasu honetan, batez ere Pirinioetako glaziarren inguruan. Horregatik pixkat hitzaldiaren izenburua edo azpi izenburua ere bada pixkat horren inguruan, ez? Orduan, 5 puntu nahiko simplea dianak, baina puntuz puntu ikusiko ditugunak, batetik zer dan kriosfera, glaziarren garrantzia, gero zein dan bilakaera eta egoera, eta gero bi adibide, azken finean, hemen denbora izango banu, mundua puntu batetik bestera ikusiko genduke glaziarren inguruan berbetan, baina, iruditu zait bi adibidekin nahiko
perspektiba edo ikuspegi ona emango dizuedala. Batetik zer dan kriosfera, askori ezagunengo zaitzue, beste askori agian ez, hitza berak esaten du, ez? Krios hitza grezieratik edo grekotik datorren hitza da, hotza esan nahi da, hau da lurreko esfera hotza edo izoztu izango litzateke kriosfera, ez? Nolabait, definizio bat eman beharko bagenio, gaur egun gure planetan lurrazalean zein ozeanoen gainean ura egoera solidoan dagoen eremuak hartuko lituzke, ez? Zehazki nahi badezue, poloetan da dauzkagun izotz kontinentalak, goimendian dauzkagun glaziarrak, itsasoko izotza, permafrosta edo lurzoru izoztua, eta kasu askotan hasten zaigun beste elementu bat izango da elurra. Kontuan izan, elurrak zein eragin dauzkan gure balantze hidrikoetan eta baita gure planetan, bertan. Orduan, elurra askotan hasten badaldin batzaigu ere, kontuan hartu beharreko elementu bat bada, ez? Orduan, hori, familia handi bat, elementu ezberdinez osatua dagona, kasu batzutan, adibidez izotz kontinentalak poloetatik gertu den horiek ikusiko ditugu nolakoa dian, eta batez ere gaur zentratuko gara gehiago hemen ezkerraldean daukadan familiatxo honentan, ez? Izotz eremu eta glaziarretan edo nolabait goimendietan oso ohikoa dian glaziarretan. Kontuan izan, kriosferak eragin zuzena daukala uraren zikloan. Azken finean pentsatu, urak evaporatu egiten dira, gero kondentsatu egiten dira, mendikateekin topo egiten erakoan gainera modu eta askoz nabariagoan, eta altueran gorak eginda edo klima hotzetan, prezipitazio hori elur forman edo egoera solidoan erori hori da, ez? Pentsatu, elur hori, edo neguan, edo urtaro, hotzean erortzen den prezipitazio hori, udasasoian ez bada guztiz urtzen, urrengo neguan elur gehiago eroriko dela, eta hola pixkanaka goaz, elur pilaketak gero eta dentsitate gehiago irabaziko dute, eta izotza sortuko da, ez? Glaziarrak sortuko zaizkigu. Eta glaziar horietan, ur molekulek topatzen dute alako pausaleku bat, alako etenaldi bat, ez? Behaien ziklo hortan. Kasu askotan, milaka urtez iraun dezaketenak inguru hortan, batez ere latitude altuetako glaziar hotzetan, ez? Orduan, hor, nolabait, uraren egonaldi denboran badago elementu bat, alako pausaleku bat sortzen duna, eta horregatik, glaziar bat desagertzen danean, edo asko urtzen danean, gero berriz ere berreskuratze hori ez da egun batetik besterako kontua, baizik, ehundaka eta milaka urteko kontua izango litzateke. Eta hortaz gain, pentsatu zazue horrelako gainazal txuri eta distiratsu batek zer eragin daukan gure goimendietan edo latitude altuetan, nolabait planetako frigorifikoak izango balia bezala, ez? Eguzki izpien islapenean izugarrizko eragina, horri albedoa esate zaio, edo albedo efektua, pentsa kamiseta txuri batek zer eragin daukan, ez? Udan, freskoago gongo gara, kamiseta beltza baldin bada baino, ez? Zergatik, azkenean xurgapen gehiago daukalako iluna dan geruza edo gorputz batek, hori adibidez, asfaltoak edo basoek edo ozeanoek sortzen dutena. Eta motibo guzti hauegatik, gaur egun, kontsideratzen da kriosfera bera badala sistema klimatikoaren edo gure planetako sistema osoaren osagai nagusietako bat. Ados. Eta horregatik, nik uste oso aproposa dela, aurten izendatu den urte hontan, pixkat kriosferaren garrantzia errebindikatzea eta publiko artean azaltzea, bai arduradun politikoak konturatu daitezen zerbait dela gertatzen, eta baita ere publiko orokorrak ezagutu dezan, uste baino gertuago daukagula glaziarren eragina bai gizartean, bai ekonomian, eta baita noski ingurumenean baita ere. Kriosfera segeranean, da nahi bezu hain glaziarretaz hitz egingo dugu, glaziarrak bi talde nagusitan banatu ditugu. Alde batetik, izotz kontinentala handiak, eta bestetik gero etorriko zaizkigun mendiko glaziarrak edo nolabait ezagunagoak zaizkigun glaziarrak. Izotz kontinentala dira gaur egun poloetatik gertu dauden kontinente mailako glaziar handiak. Antartika eta Groenlandia. Antartikan gordetzen da egun planetako izotz guztiaren 80%. Hau da, 10 zatitetik 9 bertan daude. 2 kilometroko batazbesteko lodira daukan izugarrizko kontinente tzarra, 5 kilometroko maksimoak puntu batzuetan, pentsatu planetako laugarren kontinente handiena dela, ez? Hortaz, frigorifiko itzel bat
egopoloan edo egopoloa inguratzen, eta nolabait, kasu honetan izotz kontinentalek izugarrizko eragina daukate zirkulazio atmosferikoan, korronte ozeanikoetan, eta nola ez, itsasmailaren igoeran. Gaur egun, eszenatoki ezberdina dauzkagun, non zenbat eta gehiago edo gutxiago urtzen dian izotz kontinental hauek, itsasmailaren igoeran eraginak ezberdinak izango dian, ez? Antartika sortez, oraindik nahiko egonkor dagoela esan daiteke, baina badia hainbat eta hainbat puntu, halako gakoak dian guneak, non itsasmailaren azpitik dagon kontinentea, eta hortaz, nolabait zaurgarria izan daiteken datozen urteetan. Eta zer esanik ez, beste izotz kontinentala edo kontinente mailako izotza, kasu honetan planetako uharterik handienean dagona, Groenlandiaren 80% inguru izotzak hartua dago. Azken asteetan notizia izaten nahi da, gai geopolitikoegatik, baina glaziologoontzat eta komunitate kriosferikoarentzat, azkenengo urteetan gero eta gehiago aipatzen nahi dan tokia da. Nolabait, klima aldaketaren adierazle nagusitako bat dalako. Eta esango dizue zergatik. Batetik, klima berotuala ez aireko temperaturak bakarrik, baizik, ozeanoak ere berotzen zaizkigu eta itsaskorronteak gero eta epelagoak egin zaizkigu sartzen Groenlandiaren periferian, ez? Eta horrek sortzen duena da, bertako glaziarrak, itsasmailaraino iristen dian glaziarrak, gero eta azkarrago igatzea nahi badezue, azkenean izotza erortzen dalako itsaso horietara, eta izotz galera aurrealdean oso nabaria izan ohi da, ez? Eta gero badago beste efektu bat, aireko temperaturak mundu guztian, batez beste, 1.1, 1.2 gradu igotzen diala dakigun arren, badia puntu batzuk, gune batzuk, askoz ere handiagoa dana igoera hau, ez? Eta kasu honetan Artikoa da horrelako puntu bero bat, ez? Non temperaturak askoz ere gehiago igo dian. Eta horrek eragin zuzena dauka baita ere izotz kontinental hauetan. Irudi hau, satelite irudi bada, eta ez dakit ikusten dezuen, baina normalian Groenlandian elurra iaia itsasmailara arte jaisten zen eta irautezun urte osoan ziar. Azken urteetan ikusten dena da, pixkanaka altueran goraka idala gelditzen elur lerro hori, eta izotza gelditzen zaigu agerian. Eta orduan, izotzaren eta elurraren urtzea gero eta handiagoa da, eta horre sortzen duena da ura, ur geza. Kasu hortan, lakuak, aintzirak, errekak sortuz. Pentsatu zazu orain albedoan, lehen esan dizuedan eguzki izpien islapen hortan. Dauzkagu horrelako xurgapen puntu batzuk ilunagoa dianak, nolabait efektu hau amplifikatu edo bikoizten dutenak, ez? Eta horrek eragiten duena da, gero eta urtze azkarrago bat. Horregatik, Groenlandia da izaten azkenengo urte hauetan puntu hori, zientzia komunitatearentzako ikerketa gune nahiko garrantzitsu bat. Eta oain, izotz kontinentalak albo batera utzita, pasako ginateke mendiko glaziarretara. Nolabait, segurazki gehienontzat ezagunagoak dian glaziar horietara, ez? Mendiko glaziar bat deskribatu beharko genu, esan genezake izotzezko errekak diala, ez? Azken finean, izoztuta dagoen erreka bat, oin esango dira zure, baina ni egon naiz egun oso batean glaziar bati begira eta apenas mugitzen dira, eta noski, azken finean ez dira gure errekak bezala, ez? Izoztuta dagoen ura da, eta beste eskala batean funtzionatzen dute, eskala geologikoan kasu honetan, ez? Pentsatu behar dezue, transferentzia bat ematen dela, goi eremuetatik, pilaketa gunetatik, eta transferentzia bat, masa transferentzia bat, B eremuetara, haranean bera. Eta horren adierazleti adibidez, alboan dauzkagun, ez dakit ikuste dituzue, baina hor, zuhaitz batzuk, eskegita daudenak, nolabait glaziarraren lodiera erakusten dutenak, hortik bera dena da biluzik dagoen eremu bat, arroka eta sedimentuak soilik ikus daitezke, lakua daude, hor badaude hainbat dinamika, mendiko glaziarretan oso ohikoak izan daitezkeenak, ez? Gainera, mendiko glaziarrak oso erabiliak dira irudi konparaketak egiteko, ez? Orain dela 200 urte edo orain dela 40 urteko glaziarra hartu eta gaur egungo glaziarraren irudi berdina egin, eta esaten dugu, ostras, hemen aldaketak egin ematen. Bai, baina aldaketa horiek egin ematen, iraganean aldaketak ematen ari zialako glaziarrean bertan. Ados, glaziarra bera ari da dinamikoki erantzuten klimak agintzen dionari. Eta beste hainbat faktore gero aipatuko ditudanak. Orduan hemen sartzen dut kontzeptu bat, glaziarren
masa balantzea, ez? Azkenean izango litzateke gure bankuko kontuak bezala, sarrerak eta irteerak. Asko sartzen baldin bazaigu eta gutxi gastatu, osasuntsu gaude eta aurrera, ez? Bete-bete inda. Gutxi sartu eta asko gastatu eskero, horria arazo dauzkagu eta metzen gaude, ez da? Glaziarrek berdin funtzionatzen dute. Osasuntsu daudenean, masa transferentzia badijoa beraka, badijoa onditzen, badijoa bere sedimentuak igatzen eta morrenak sortzen, eta aldiz, pobre dabiltzanean, edo mehetzen daudenean, orduan, atzerak hasten dira egiten, ez mugitzen atzeraka, bezik izotza bera dijoa urtzen, eta glaziarra dijoa nolabait, gero eta gune gorago dagon zirkuan sartzen, edo sokoratzen, eta horrek eragin zuzena dauzka, bai paisaian, eta bai beste bat prozesutan. Kontuan izan, horrelako eraginak ikusten ditugunean, implikazio asko daudela gero, hau da, nekazaritza ingurun askotan, glaziarren urtzeurak erabiltzen dituzte, energia iturria ere badia glaziarretatik datozen urak, beraz, ekonomia, gizartea, ingurumena, hor beti glaziarrekin jokuan, ez? Glaziarren garrantzia hitz egiten dugunean, kontuan izan, gaur egun urgezaren 170, ia 3 laurden glaziarretan dagoela gordeta. Hein handi batean Antartika, baina beste gune askotan ere bai. Hortaz, zuzenean, itsasmailaren igoerarekin, lotura zuzen bat egin daiteke hor, ezta. Hortaz gain, herrialde askok, edo nahi badezue mendikate askotako komunitate askok behar dute glaziarren ura, ez? Aipatu duten bezala, izan laboreak urestatzeko, izan energia iturri bezala, edo izan ura edateko ura izan dezaten. Beraz, glaziarren urtzeak, badauka eragin bat, ez bakarrik ingurumena, baina baita ere guregan, ez? Azkenean beti da perspektiba oso sozial bat, ez? Planeta jarretuko du planeta izaten, beti izan dalako planeta eta espeziak aldatuko dialako, baina gure giza espeziea da pixkat kolokan jartzen dana kontu guzti honekin, ez? Gainera, glaziar hauek kontuan izan, nolabait klima aldaketaren adierazle oso aproposak izan daitezkela, ez? Temperaturak igoala, glaziarrek erantzun bat izan ohi dute, eta horren seinaledia horrelako irudi konparaketak. Adibidez, Himalaiaren kasuan, askotan urzutabe edo ingeleraz water towers esaten dana, urzutabe kontsideratzen ditugu, ez? Pentsa gaur egun munduko biztanleriaren laurden bat, ia 2 bilioi pertsona, edo pertsonak, ura hauen beharra daukala, ez? Batez ere gune jakin batzuetan, Himalaian, Peruko Andeetan, nahi badezue mendi kate harritsuetan, eta beste bat ingurutan. Baina, adibidez, Patagonia goaldean, ia ez, zeren hor ez dago ia apenas jenderik bizitzen, hortaz, hor beste eragin batzuk izango lirateke, ez? Edo Islandian, kasu honetan, azkenengo 30 urtetako aldaketak oso nabaria dianak, ez? Esan dezagun, 80. hamarkada arte nahiko egonkor zeuden gune batzuk pixkanak hasi diala ere erantzunak erakusten, eta oso bizualak gainera izan daitezkenak, ezta? Eta ez bakarrik gaur egun ikusi daitezken aldaketetan, baizik glaziarrak edo glaziartako izotza ere bada halako artxibo natural bat, halako gordeleku bat, non iraganean pasa izan dian klima aldaketak edo aldaketa klimatikoak gordeta dauzkagun bertan, ez? Zergatik, bazken finean, izotza sortzen di joan enean, izotza sortzeak esan nahi du, aire burbuilak isolatuta edo bananduta gelditzen zaizkigula, ez? Eta hortaz, banaketa hori ematen danean, aire burbuila bakoitzak gordeku du momentuan zegoen konposizio atmosferikoa, sumendien edozein erupzio, Saharako hautzaren sarrera, edo nahi dezuen beste edozein gertaera, ez? Hortaz, badia horrelako testigu edo lekuko garrantzitsuak planetaren historia geologikoa ezagutzeko, batez ere azken gutxi gora bera milioi bat urtean edo. Oain Antartikan badia hainbat eta hainbat ariketa, pixkat milioi bat urte atzera egin ahal izateko, baina momentuz, azkenengo glaziazio edo izotzaldien historia oso ondo ezagutzen da, batez ere glaziar hotzetako, Antartika eta Groenlandiako izotz kontinental horietan, ez? Gero ere badukate balio natural bat, ez? Zehozegatik erakargarria dira, bizualki
erakarri egiten gaituzte, turistikoki errekurtso bat dira, eta gainera pentsatu behar dezuela, lehen aipatu egun higadura lan horregatik, paisaiak ere modelatu eta landu egite dituztela, ez? Hortaz, bueno, glaziarrak gaur egun dauzkaten eremuak eta baita iraganean izan zituzten eremuek, esango nuke badutela balio erantzi bat, ez? Eta horiek haren nahi nuke ere gure erantz. Kontuan izan da idez, Belagoako Arana, Nafarroako Pirineoetan, aran glaziar bat, oso nabaria dana, non nolabait evidentzia nagusia zein dan, Pirineoak azken izotzaldian alako izotz eremu edo izotz zelai handi bat zianean, ni mendieskiatzailea naizen bezala ez, eskiak hartu eta Kataluniara arte ziurazki alako independentzia bide bat osatuko genukeen, ez? Eta bueno, hortaz gainera kontuan izan inguruan badauzkagula beste olako aranak, ez? Adibidez, Aralarren. Eta Aralarren hemen Donostiatik ordu berdira daukagu, ez? Eta Aralarren Arritzagako arana bada aran glaziar baten erakustoki apropos bat, adibidez, ezta? Hortaz, bueno, hor uste dizkizu eta hainbat kontu pixkat pentsatu ahal izateko, ez? Eta balio naturalaz gain ere badago ondare natural izatearen garrantzia, ez? Goi-mendietako komunitate askotan, alpinismoa, pirineismoa, andinismoa, beti glaziarretatik gertu sortu diren elementuak izan dira, elementuak edo ondareak izan dira, ez? Nolabait, mendiak lehen sakratutzat edo beldurgarritzat zian zerbait zian, eta pixkanaka hori aldatzen joan zen, 18. mendean zehar batez ere, eta erakargarritasun bat izan zuten, ez? Hortaz, hor badago ondare bat, gainera aldatzen di joana, zeren glaziarrak urtuala, orduko ibilbide, orduko nahi badezu eskalada bide edo nahi dituzuen edozein glaziar ibilbide aldatzen dijoaz, ezta? Eta hortaz, bueno, hor guk ere mendizaleok pixkat hartu behar duguna da kulturalki egin izan dian edo ohikoak izan dian ekintzak pixkanaka ere aldatzen joan behar ditugula, ez? Izan mendi mota bezberdinak aukeratu, glaziarrak gero eta txikiagoa dira eta horrek arriskoak ere sortu ditzazke arroka erorketak ematen dialako, eta aipatuko izkizue gero beste bat kontu. Eta gero hortan, ondare kultura hortan, esan duten bezala gune batzutan glaziarrak sakratutzat ere hartu izan dira. Ia mistikoak izango balia bezala, adibidez Peruko Andeetan, edo Inuitentzat Artikoan, edo nahi badezue herri indigenentzat Ipar Amerikan, ezta? Zergatik, adibidez Perun, gure aitonamonak, edo bereien aitonamonak, hiltzen zianean, ez zijoazen zuzenean zerura, zijoazen mendietara, zijoazen gailurretara. Apuak gordetzen zaizkigu, edo bizi dira mendi gailurretan, behintzat sakratuak dian mendietan. Eta esango nuke, sakratuak diala ez bakarrik apuengatik, baina baita izotzengatik, eta baita urengatik. Eta ur horiek dira gero, beraien abere azindentzako beharrezkoak dian paramo, altiplano, eta nahi dituzuen goi altituetako eremu ezeetan, nolabait urremariak erregulatzen dituzten iturburuak, ez? Eta hori lotzen dut, beste balio batekin, ez? Nolabait goi mendietako ekosistema eta biodibertsitatean eragin zuzena daukatela baita ere glaziarrek. Izan makroorganismoekin, nahi berdintzait alpakekin, edo ez dakize txori motarekin Pirineotan, baina baita ere mikroorganismoekin. Eta kasu hortan, glaziarretan mikroorganismo habitat izugarria sortzen da, pixkanaka ezagutzen goazena, zianobakteria dauzkagu, algak dauzkagu, insektu oso ezezaguna dauzkagu, gero eta gehiago ezagutzen ditugunak, kriokonita dauzkagu, eta hortaz, nolabait, katetrofikoaren hasiera moduko bat ere badago glaziarretan, ezta? Glaziarrak ere badia arrisku naturalen sorleku bat, izan modu zuzenean, adibidez, elur jauziekin, edo izotz jauziekin, edo izotz kolapsoekin, hau tamalez, 2022 urtean, igual gogoratuko dezue, Dolomitetan, Marmolada mendian, abuztu hasieran, 2022ko uda oso bero izan zen, batez ere bero bolada oso intentsuak izan zituen, eta horietako batean, izotz kolapso bat eman zen, hain justu Marmoladako gailur nagusia joan bide normalaren edo ohiko bidearen gainean zegoen glaziartxo honetan, eta pertsona desente, ia dozena bat
eraman zituen aurretik, ez? Hori modu zuzenean, baina zeharkakoan ere pentsatu zazue arroka hauetan, altuera batean, egon daitekeen ura izoztuta egon nahi dela, eta hori da permafrosta, edo lurzoru izoztua, edo arroka izoztua, kasu honetan pareteko permafrosta. Orduan, temperaturak igoala, permafrosta hau ere kolokan jartzen da, eta egoera solidoan dagoen ura izoztuala, arrokak desegon kortzen hasten zaizkigu. Ez daukatelako alako, ez, pasta itxaspen itxaskorrik, ez? Eta arroka erorketak eman dira, eta hortaz, bueno, Alpetan, aterpetxeren bat edo beste jauzi da azken urteetan, besteren bat nahiko ezaguna adibidez Margarita aterpetxere hor dago, ez? Ikerketa askorekin, pixka permafrost inguruan dagolako, edo Txamonizen adibidez, Aigildu midiko teleferikoa, 3.000 metrotara iristen dana. Hortaz, bueno, hor badia hainbat arrisku, ez? Edo zer esanik ez, glaziarrek eta sumendiek bat egiten dutenean. Pentsatu zazue beroa izotzarekin, ez? Urtze azkarrak, gainera urtze horrek ura asko sortzen du, eta uroiek askotan drenaia ez dute oso aproposa izaten. Dartaz sortzen diralako boltsa edo laku itzelak glaziarren azpian, gero nolabait drenatu behar dutenak, ez? Eta adibidez Beislandian oso ohikoa dira uholde oso handiak, ez? Kasu askotan, uharteari buelta ematen dioten errepidea ere apurtu edo hautsi dutenak punturen batean edo bestean. Eta zer izanik ez, azkenengo urteetan oso ohikoa izaten ari dan beste prozesu batekin, ez? Eta kasu honetan da, bueno, glaziarrek aurrera egin zuten, orain dela 200 bat urte, izotzaro txikian, aipatuko dugu zer den izotzaro txikia, eta pixkanaka atzera egiten dijoazen heinean, utzitako morrena horiek edo sedimentu pilaketa horiek alako presa lan bat egiten dute, ez? Eta uren drenaian, arazoak sortzen dituzte, hortaz, lakuak gero eta handiagoak egin ala, ur volumena gero eta handiagoa da, eta izan da puntu bat non ezerk kontsolidatu gabe utzi ditun arroka horiek, hau da, morrena horiek, apurketa bat jasaten duten, ez? Morrena horiek haustu egite zaizkigu, uraren indarragatik. Eta bapateko uholdeak ematen dira, askotan aranetan bera, eta horrek uste duzu etxe bizitzatxo bat, arriskuan egondana, eta hau da, adibidez, izan Perun, izan Himalaian, Patagoniako ere batzutan ere, arrisku natural nagusi bezala kontsideratzen dana gaur egun. Eta nik uste dut, baina arte zaitu dan osagai guztiagoengatik, glaziologoentzat aurten, glaziarren babeserako nazioarteko urtea izendatu izana, eta bihar, martxoaren 21 aurten hasita glaziarren nazioarteko eguna izango da. Pixka glaziarren ikerketa bultzatzea badala, nolabait garrantzitsu bezala ikusten dugun zerbait, ez? Gainera hor ikusten duzuen kuadrilla horrek, Pirinioetako glaziarrekin lan egiten dugun kuadrilla horrek, uste dugu ziurazki Pirinioetako glaziarrak babesteko komatxo artean berandu gabiltzala. Baina, beste modu batetara ikusita, ziurazki Pirinioetan gertatzen nahi dana bada beste mendikate batzuetan etor daitekenaren aurrekari baita ere. Orduan, zerbait galtzen badegu ere, usten dugu badala momentua proposa alako bozgorailu bat izan eta arreta emateko, ez? Glaziarren bilakarai dagokionez, kontuan izan, ez gatozela ezerezetik. Hemen azkenan historia bat dago, historia geologiko bat dago. Esan genezake, glaziarrak azken izotzaldiko erentzia edo ondarea diala, baina nire kasuan esango nuke mendiko glaziarrak batez ere izotzaro txikiko erentzia bat izango liratekela. Izotzaro txikia, gutxi gora bera, 14 o 15 mendetik, 19. mendera edo 19. mende artean eman zan aldi hotzago bat izan zan, batez beste gradu bat berago zegoen temperatura. Horregatik hartzen dugu fase hau nolabait referentzia bezala gaur egungo klima aldaketa ulertzeko. Eta garai hartan, glaziarrak osasuntsu zeuden, aurrera egin zuten, hasi egin zian, potoldu egin zian, eta ikusten duzue, garai hartan ere lehenengo Pirineistak hasi ziala Pirineoak ezagutzen, ez? Adibidez, Frantsesa ederren lehenengo irudi eta grabatuak oso ezaguna dianak, oso ederrak. Eta ordutik, ikusten duguna da, pixkanaka glaziarrak atzera egiten joan diala izan Pirineoetan, baina baita ere beste hainbat mendikatetan, zeren izotzaro txikia mundu mailan eman zan fase bat izan zan,
garai bat izan zen, eta horrelako erregistroak, horrelako irudiak, horrelako grabatuak toki askotan dauzkagu, ez? Orduan, bueno, ordutik, izotzaro txikitik eta gaur egun arte, ikusi dugun bezala, ez? Irudi konparaketa hauek erakusten digutena da, oso osasuntsu, oso ederrak zian glaziarroiek, gero eta txikiago, gero eta zokoratuago, gero eta eskutuago gelditzen zaizkigula, kasu honetan Pirineotan, baina baita ere beste hainbat mendikatetan. Adibidez, eremu urrunetan, Tierra del Fuegoko archipelagoan, kasu honetan glaziar hauek zuzenean itsasora iristen zian, eta beraz, izotzoiek zuzenean itsasora emango zian, ezta? Pare bat ikerketa ekarri dizkizuet, azkenengo urtetan argitaratu dianak, azkenengo urtetan glaziarrak ikertzen ditugun komunitateak esfortzu handiak egin ditu mundu mailako ikuspegi edo mundu mailako halako argazki bat izateko, ezta? Badakigu, mendiko glaziarrek gutxi gora bera urtean 270 gigatonelada galtzen dituztela. Eta esango dizu, eta zer da gigatonelada bat? Azkeneko egunetan ere gatazka eta gerra ditugun hontan, askotan bomba nuklearrak aipatzen dianean gigatonela eta hitz egiten da, ezta? Baina kasu honetan ez gaude hortaz hitz egiten, baizik ura zaigera. Gigatonela bat izango litzateke 1.000 milioi tona ur, ados, edo kilometro kubiko bat ur, hau da, kilometro karratu bat planoan eta 1.000 metro vertikalean. Gutxi gora hor daukazuen kubo bat. Eta hendik segurazki zaiengo zaigu hori uretan kontrolatzea, ez? Ez dakit, zenbat kontxa izango lirake, ez? Kasu honetan, galdera izango litzateke zenbat igerileku olimpiko beteko genituzke gigatonela bat urekin, ez? Zenbakiak ateratze aldera, 300.000 bat igerileku olimpiko bat ditugu, gigatonela bakarra betetzeko, hau da. Orain biderkatu 270gatik. Hori urtero. Orduan, bueno, ikusten duzu zenbakia potoloa diala, baina batez ikusi edo gelditu zaitezte mapa honek erakusten duen kolorearekin. Kolore gorria da, kolore nahiko desatsegina zaiguna glaziarrak ikertzen ditugun ontzat, azkenean seinale negatiboak erakusten ditulako. Baina kolore gorria asko edatzen da, eta gune batzutan halako erpin edo halako mutur oso nabariekin, ez? Gehiena non? Artikoan, eremu azpipolarrean, Alaskan, Antartikako periferian, Groenlandiako periferian, hor izotz asko dago oraindik. Eta inguru hortan izotz asko galtzen bada ere oraindik izotz gehiago gelditzen da. Baina badia beste egune batzuk, adibidez Patagonian, Southern Andes, hor ikusten duzu bezala erpin hori oso muturrekoa da. Eta gaur egun Patagonia da masa balantze negatiboenak erakusten dituen eskualdeetako bat edo eskualde nagusia. Islandiarekin batera, Islandiare ikusten duzuen nola jaisten dan, ezta? Orduan, bueno, iruditu zait, aproposa, lehenengo bidaia txau Patagoniara egitea, azkar, ez dakit denboraz noan, baina ni jarraituko dut. Eta Patagoniako glaziarrek, abai, bueno, ni jarraituko dut. Patagoniako glaziarrak ezagutzen dugera 2013 izan duen, masterra bertan egin nulako, eta bueno, Patagonia azkenean dea 4 urtaroak egun bakarrian egun eguzkitzu honekin iritsi, eta bapatean elurra hasi, metro erdi jaso, eta iaia glaziarra non dagoen ere ezagutzeko aukerari gabe gelditu ginen. Patagonia eskualde izugarri bada, 2 herrialdek banatzen dutena gaur egun, halako bizkarrezur nabari badauka, ez, handetako mendikatia, hor ikuste ditugun sumendi izoztu edo glaziardun sumendiekin, baina baita ere izotz eremu handiekin, izotzelai handiekin, Ipar Patagonia eta Hego Patagoniako izotz eremuak, eta gero hegoalderago, Magallanes itsasartea pasa ostean, Tierra del Fuegoko archipelagoan ere badago beste 3. izotz eremu handi bat, Kordillera Darwin edo Darwin mendikatea dana, eta baita geografikoki ez, mendebalde oso eze eta nolabait fiordoz josia eta aldiz ekialde idor eta pampa gune zelaiak, ez? Argentinako pampa zelaiak, ez? Haizearen erreinua da hau, pentsatu hego hemisferioan 50 gradu latitudetik behera, Antartikara iritsi aurretik, kontinente zati edo lurrazal zati bakarra dela Patagonia, eta hortaz mendebaldeko haizeak etengabe dailtzala hor egurra ematen, fronteak eramaten, ezetasuna eramaten. Eta horrek sortzen duna da,
halako gradiente klimatiko oso nabaria mendebaldetik eta ekialderantz, ez? Hemen ikusten duzu neguko beste irudi bat, non ikusten den elurra nondi datorren, mendebaldeko frontea dira, Pazifikotik datozenak. Nik Pazifikoa esaten diot, zeren ozeano barea esaten denean, hemen ez da barea, hau da, Pazifikoa ere ez, baina gutxienez izen originala Pazifikoa hartzen diot, eta baita ere Antartikako ego ikutu horrekin. Eta, bueno, glaziarrei dagokionez, esaten bezala, masa balantze oso negatiboak, batez oso nabariak, hemen ez da ikusten dezuen, baina 32 urte eskazian, gutxi gora bera 12 kilometro, fiordo berriak sortzen zaizkigu Patagonian. Ez klima berotzen nahi dalako bakarrik, kontuz, hemen badia bestein bat eragile edo bestein bat faktore, nolabait efektua amplifikatzen dutenak, fiordoaren sakonera, edo nolabait arroaren sakonera zein dan, geometria zein dan, eta bar. Orduan, bueno, kasu askotan klimaldaketaren adierazle ez lirateke izango glaziar hauek, baina bai iruditzen zaizkit oso bizualak pixkat nondi gatozen eta nola gauden ulertu alizateko, ez. Hemen daukazue Tierra del Fuego glaziarrik handiena, nik masterrean ikertu nuna, Marinelli glaziarra, eta izotzaro txikiaren amaieran, ikuste duzu ez, tamaina eder eta lodia zeukan, bada 100 urte ostean, halako fiordo berri bat, 15 kilometro luze dana, azkenengo 30 urtetan beste 12 kilometro bakarrik, hau da, 15 kilometro 100 urtetan, azkenengo 30 urtetan 12, eta, bueno, pixkat asterizkoa jarraituz, ikuste zuen tokia berdina dala, baina eremua guztiz aldatu dala, ezta. Eta gaur egun zertan dago, pixkat doktorego tesia amaitu nahian, kasu honetan bertako glaziarrak ulertzeaz gain, glaziarrek sortzen dituzten beste bat prozesurekin, kasu honetan nahi bez laku glaziarrak nola aldatzen nahi dian ikusiz, mehetzetasak azkartzen dijoaz, mehetzetasak esan nahi du glaziarrak masa balantzen negatiboa dutela, eta hortaz, mehetzen edo txikitzen nahi zaizkigula, eta horrek, eragina dauzka, lakuen sorreran eta laku batzuen drenaian, ezta. Oain berriki argitaratu dugun artikulu batek, hori esan nahi du, azkenean klimaren eragina oso nabaria dela eremu hauetan, glaziarraren mehetzea ikusterako orduan. Eta azken beste ikerketa honek erakusten duna zera da? Zer da? Azkenean, 2000 urtetik ona ikusi ditugun glaziarren masa galerak, azken 5 hamarkadetan erregistratuta zeudenak baino handiagoak diala. Eta gainera azken urteetan, azkenengo hamarkadan, azeleratu edo bizkortu egin zaizkigula, ez? Hor ikusten dituzuen borobiloietan, erdian daukagu mundu mailako batazbestekoa, hau da, 2000 urtetik 2023ra, izotz volumenaren 5% galdu da, 23 urtetan. Patagonian 13 inguru, baina ez dakit fijatu zeraten jadan non gauden gu, eta ze eskualde hartzen duen horrek, Europa erdialdea edo erdialdeko Europa, Central Europe, ia 40%. Hau da, 40%ko masa galera, ez bakarrik azalera, baizik, volumen osoa, 2000 urtetik 2023ra, ez? Eta horren adibide, Pirinotako glaziarrak, eta honekin namaituko, eta azkar, nahi denbora juntzait. Baina, bueno, pixkat, ez dakit ikusten dezuen irudia noizkoa da, 2020 urtea, pandemia izan gendun, pandemiak eragin asko sortu zituen, da neregan ere izan zuen alako etxeratze bat, ez? Patagonian lan asko eginala bidaiatzeko zailtasunek, pixkat etxean bertan zentratzeko nahia ere izan zuten, eta Pirinetan asko enfokatu nintzen garai hartan, eta oraindik jarraitzen detala. Eta beti izaten dut, Pirinotako lana ez dela pertsona bakar baten lana, bezik talde lana da, denbora asko pasatzen dugu mendian, horre ikuste zuen eskerrean behan 4 metro erdiko elurzulo hori ez da bakarrik egiten, pertsona askoren eskuak eta bizkarrak behar izaten dira, eta orain erakutsiko izkizuetan pare bat kontu, azkenean jende askoren lana ere bada. Pirinotako glaziarrak non daude? Gaur egun, Europan hegoaldeen egon daitezkeen tokian, edo egon zitezkeen tokian, zeren ez daude ere klimarekin orekan. Baina halako altuera muturrean, eta gainera latituden muturrean, ez? 1850ean, 2000 bat hektarea genuzkan, 50 glaziar baino gehiagotan, segurazki 100 glaziar izango zian, baina bata bestearekin lotuta,
Eta pixkanaka, atzera egitea, atzera egite tasak, nolabait nahiko normalak edo konstanteak izan zian, ez? 102 urteko gutxi gora bera izotzaro txikitik, eta batez ere 80. hamarkadatik. Baina azken urteetan ikusi duguna da, atzera egite hori azkartu egin dela. Eta zergatik? Azken bi udak, edo 2022 eta 2023ko udak oso beroak izan zialako, 2022a bero bolada oso bortitzekin, da 2023a nolabait bero konstanteagoekin, ez? Eta horrek eragin zuzen izan zuen glaziarren egoeran, gaur egungo 15 glaziar horiek usteko edo mantentzeko. Non daude glaziarrak? Mazizorik altuenetan, 3.000 metroko mazizoetan, badago salbuespen bat, oraintxe aipatuko dizueda dana, Tena baiarako iturburuetatik hasi, mendebaldean, ez, Las Neuseko glaziarra, balaitu zen, oso sokoratua, 3 hektarea besterik ez, Infiernoseko glaziarra, oso ezaguna sana, pixkanaka sedimentuz estaltzen joan sana, eta gaur egun glaziar bezala kontxeratzeko ere, zailtasunak ematen diguna, Taioneko glaziarra altuera oso baxuan, banatuta, ez da ikuste zuen, baina beko zatian gainera uraren eragina oso nabaria zalean, halako errekak sortzez eskigu iaia izotz guztia zulatu eta arroka 10 arte iristen dianak. Jada desagertu dan Boumeko glaziarra, 3 zatitan banatu zen, gaur egun ja glaziar bat baino izostegi edo elero bat, gazteleraz elero bat izango litzateke. Eta askotan Pirinetako Asterix bezala ezagutzen den Montbalierreko Darkusaneko glaziarra, altuera oso baxuan, baina kasu honetan faktore topoklimatikoen alde, hau da, lur jauzi asko jasatze ditu, oso sokoratuta eta kerizpetan dago, hortaz, bizirauten du hor aldun bezala, baina segurazki joera klimatikoekin ere desagertze zorian dagoen beste izotz zati bat izango litzateke, ez? 2 hektarea baino gutxiago dauzka gainera. Pirinetako glaziarren masa balantzea oso simplea da, nolabait sistema itxi bat dalako, hemen ez dago lakurik, ez dago itsasora arte iristen den glaziarrik, kontu korrontea, sarrerak eta irteerak, irabaziak eta galerak. Eta horren arabera izate ditugu pilatze eremuak edo metatze eremuak eta urtze eremuak. Orekan dagoen Pirinetako glaziar bat hartuko bagenu, eta hortarako egin behar dugu 1 urte atzera, oreka bat bilatzeko Pirinetako glaziarretan, nahiko nabaria da, metatze eremuak nolako batean, non elurra asko pilatzen den goi eremuan, da pixkanaka uda amaieran, lerro batetan arte iristen zaigun, eta hortik bera hasten da urtzea edo izotzaren galera, ez? Kasu honetan, erdian daukaguna izango litzateke, oreka puntua. Nolabait glaziarrak izan dezakeen oreka lerro bat edo oreka gune bat, ez? Nola aztertzen dugu hau, galdetuko dezue? Bere garaian, dano bezala, balantze tradizionala egiten, hau da, estakak jarri izotzean, goi eremuan estakak kanpoan, elurra zenbat pilatzen da jakiteko, eta bere eremuan estakak ondo sartuta, zenbat izotz galtzen da jakin alizateko. Eta bien arteko balantzeak, ematen digu, zindan masa balantzea. Gaur egun, teknologia berriekin, alako estaka teknologikoa dauzkagu, minutuz minutu informazioa ematen digutenak, eta baita droneak edo alako gure hegazti txauek glaziarrei argazkiak atera eta modelo ezberdinak sortzen dizkigutenak, 3D modeloak edo 3 dimentsioko modeloak glaziarren egoera zindan jakiteko. Pirinetako edozein glaziar hartu nezake adibide bezala, baina iruditu zait glaziarrik handiena nahiko adibide ona izan daitekela, Pirinetako glaziarren egoera zindan ulertu alizateko, Anetoko glaziarra, imaginatzen dut askok ezagutuko dezuela. Eta pixkat, oin aipatu dizuela masa balantze hau jarriko bagenu adibide bezala, irabazia, non geditze zaigu? Oso zati txiki bat dian, ez? Goi eremu hortan, halako irabazi apurtxo bat, baina batez ere ikusten duguna da, mehetzea edo urtzea oso nabaria dela, ez? Gune guztian zehar. Eta oreka lerroan non dago? Iaia glaziarren amaieran, goiko eremuetan, mendien iaia gailurretan, hau da, Pirinioetan ez dago gunerik glaziarrak gehiago sokoratu alizateko. Beraien bide bakarra desagertzea besteik ez da, ez, gaur egungo joera hauekin. Eta, hau, hainbat eta hainbat artikulutan landu dugu, gainera justu, Anarekin batera Elujarren ere atera zana erreportajia, eta hor lantzen dira puntu guzti hauek, hortaz, animatzen zaituztet, espadezue, eskuratzera.
Eta beste adibidea jarriko dizuet, ikusteko nola egiten dugun lan, ez? Halako modelo hauek, 1980 hamarkadatik eskura euskagunak adibidez, eta ikuste dizuet nola joan den glaziar hau txikitzen, bai azaleran, baina baita irudimentzioko modeloak dianez, bata bestearekin konparatuz, ikusi dezakeguna da, nola joan lodiera txikitzen. Vale, eta hor berriz, kolore gorriak, ez? Bataz beste 16 metro, 2011-tik 2024 maksimoak 33 metrotik gora, oda, etxe bizitza nahiko altuak, eta non urtze eremu horietan, ez? Lehen aurrez ikusi egun argazki hortan oso nabari erakusten zen balantze hortan, ez? Gainera, pandemiak zerbait hona eragin bazegun izan zen landa-lana egiteko nahia, ez? Etxean sartuta egon ginen aste horien ostean, landa-lana guretzako zen oxigeno botila bat, ez? Eta, bueno, kasu hortan, iruditu zitzegun ideia hona zala, anetoko glaziarrean, ez dakit, 7-9 kilometro egitea halako georradar bat eramaten, nolabait izotzaren lodi irazindan ezagutzeko. Eta horri esker dakigu gaur egun, batez beste 12 metroko izotz lodiera daukagula, da oso gutxi, eta maksimo batzuk badiala 38 metro inguruan. 2011 eta 2020 urte artean, Pirinioetako glaziar batek metro bat metzezun. Vale? Baina azken ikerketen arabera, edo argitaratu dugun azken ikerketen arabera, 2022 eta 2023 urteetan, urte bakoitzean 3 metro metu zan. Hau da, atera kontuak horrelako urteak errepikatuko balia zenbat iraungo lukeen glaziar batek Pirinioetan. Vale? Eta hori egin dugu, hori izan da pixkat, aurtengo urte berezio honi bosgorailu emateko egin duguna, ez? Nolabait esperantza gutxi daukatela Pirinioetako glaziarrek. Pirinioetako glaziarren lodiera ez bakarrik Aneton, baizik Monteperdidon, Osun, Infiernosen eta beste hainbat glaziarretan ere ezagutzen dugu. Eta gaur egun daukagun izotza jakinda, orain arte zenbat metro dian jakinda, eta etorkizuna begira, proiekzio klimatikoa jarraituz, zer etorri daitekeen jakinda, egin duguna izan da simulazio bat, ez? Eta simulazio horrek erakusten duguna da, glaziar hauek txikitzen joango diala etengabe, eta 2024 hau da, 10 urte hauetan, eta gainera justu, periodo hau da, 2024 da, zientzia kriosferikoak bultzatzeko urtea. Justu, Pirinioetan, zientzia kriosferikoak izan beharko dira permafrostaren ikerketa, edo beste hainbat ikerketa, baina glaziarren ikerketa, nahiko galzorian egongo da, ez? Ia glaziarrik gabe geldituko geralako. Eta hori, eszenatoki positiboenean. Hau da, nolabait, inertziaz daukagun bidea jarraituz. Baina, hartuko bagen ditu, IPCC-ek markatzen dituen beste hainbat eszenatoki, adibidez 4.5, RCP 4.5 dana, hau azkarrago emango litzateke, lehenago galduko lirateke, edota 2022 eta 2023 urteak etengabe errepikatuko balia, ikusten duzue jauzia edo desagertzea askoz ere azkarrago izango litzatekela, ez? Eta, bueno, nik pixkat hau esan da, eta ondorio bezala, eta hau ja da autopromo bat, bihar estrenatzen da primeran plataforman glaziarrak agurtzen programa, nolabait izan da, Pirinioetako glaziarrei ahotsa eta aurpegia jartzeko aukera bat, ikasketa prozesu bat niretzat egia esan, eta hori, primera plataforman 4 kapitulu dira, 15 minutuko kapituluak, glaziar bakoitzak bere historiatxo bat dauka, bere ekintza bat dauka, kasuntan adibidez Anetoko glaziarra airearekin lotu genuen, eta hortan Arnaitz Fernandez meteorologoa etorri izan gurekin. Eta orduan hori, primeranen, online, doain, ikus ditzazkezue saio honen kapituluak, eta beste gabe, eta luzatu nahi zenez, segurazki guk ere maletakin beharko ditugu, Pirinioetako glaziarretatik beste mendikate batzuen bila, baina, bueno, beti ikusten zuen bezala, glaziarrak ikertzeko nahi horrekin, eta beste gabe, eskerrak eman zuen arretagatik, eta bain anarekin hitz egiteko prest, eta zuen galderei erantzuteko prest baita ere. Eskerrik asko, Inaut. Enaiz atrebitu mozten, ze banek izen bat falta zitzaizun nuen, diban neukalako zure gidoia. Eta uste dut merezizula osatzia hain demora gutxi da, baina, bueno, panorama pixka osotasunean, eta, bueno,
barkamena eskatuko dizuet, ez dudalako egin dere lana, dala denbora kudeatzia, baina enaiz gai izan. Eta, gonbidapena onartzen deu, bihar hasiko da. Jarriko dituzte ze maiztasunekin? Laura batea, haze ondo. Bai. Bale, total, eske laburra dia. Bai, gaina justu bihar glaziarren nazioarteko eguna dan, nahiko egun seinalatua programaren estreinaldia izan zedin, eta hori, online primeran plataformaan, uste dute inskribatu indartzea datela, baina doakoa da, eta ikus daitezke bertan, gaztelerazko eta ingelesezko azpidatziekin. Bai. Gomendatzen dizuegu noski danoi, ni desiatzen ara ikusteko, eta beak esan duen bezala, kasualidadia, hori, Elbiar aldizkarirako erdiko erreportajea landu deu, berekin eta Iseia Biladerrekin, eta gauza haue guztia, patxadaz eta irakurtzeko aukerarekin. Neri bururatu zaizkit, hala ere, galdera pila bat, itzaiten aizinean bitarkian apuntatzen jun naiz, baina pentsatzen dut zuek ere izango dituzuela gauzak, eta noski behar bada, pantailan bestaldian daudenak ere bai, badakizue, hemen baduzkazuela egitea galderak txat bidez, eta zuei emango dizuet hitza, bestela ni badazka galderak, norbaitek eskua altxatzen duen bitartian, lehenengo gauza galdetu nahi dizudana da, esan dezu, izotz aro txiki horretatik gatozela, beraz bilakaera eta ziklikoa danez klima, oain galera hori dator, azelerazio hori aipatu dezu, azelerazio hori zenbateraino da, giza jardueraren klima berotzagatik edo da berezkoa. Nola dakizue, giza jardueraren eragina gati dela? Zango nuken, klima aldaketaren kontestuan, giza eraginaren amplifikazio hori nahiko desente aztertu dela. Batez ere gazen isurketa daukan loturarekin, temperaturen igoeran, eta horrek azkenean, klima aldaketak sortzen ditu nahin bat implikazioetan, da kasuntan glaziarrak borren indikatzaile dian bezala. Badakigu, klima aldaketa beti izan diala, naturalki eman diala, jarraituko dutela ematen, baina hemen badago eragile bat, klimak naturalki egin beharko lukeen fase hauetan, halako desakople bat sortzen du, ez? Eta desakople hori ulertu alizatego, behar dugun faktore ia bakarra da gazen isurketa, edo atmosferan dauden gazen kontzentrazio hau izan da. Zenbaterainoko da, niko hain momentuan ez nuke jakingo esaten, da gaina ni beti izan oidet, nien naizela klima aldaketan espezialista ezagutza handia daukana, baizik klima aldaketak gure ingurumenean dauden hainbat eta hainbat eraginetan, sortzen dituen eraginetan, horietako bat glaziarrak dira, eta nik glaziarrak hartzen ditut horren indikatzaile bezala. Horregatik, baina nik uste publikazio zientifiko asko daudela, esan duten bezala, ez? Naturalki eman beharko luketen aldaketatik, ez? Halako desakople edo desajuste hori. Bai, denbora eskala horretan da. Esplikatzen dutenak. Eta gainera... Eta batez ere esango nuke, 80. hamarka ezkero oso nabaria dana. Eta niko gainera hor, ezkero oso horreza da. Azkenean, Bigarren Mundu Gerraz ezkero, gizarte kontsumo hasten da, turismo hasten da, deforestazio hasten da, biztanleriaren populazioa izugarri hasten da, orduan, usten dut badia, hainbat eta hainbat kontu, zentzua dutenak, zientzia ulertu nahi ez baldin bada ere, klima aldaketa honen eraginak ulertu alizateko. Bai, eta Pirineoetan justu, oso begibistakoa da, azkenian esan dezun bezala, adierazle direlako, laborategi bat bezala gelditu dira, ez da? Ja, hegoaldenen dauden glaziarrak galdu dira, beste batzuk ezain urruti. Bai, hori da, azkenean Iberiar penintsulan, izotzaro txikian, Pirineoetan bakarrik ez, Picos de Europa, Europako tontorretan, edo Sierra Nevadan ere izan zian glaziarrak, baita Apeninoetan, Bulgarian, oendi mantentzen dira glaziartxo, esango nuke ez dira ez da glaziarrak, 5 hektarea gutxiago, eta izostegi edo helero bezala mantentzen diana, toko oso sokoratuetan. Eta galitzen ezkiguna dira, Pirineoetako azken glaziar hauek, egoera oso zaurgarrian daudenak, eta behin etorkizuna oso beltz dutenak, eta gauzak hola dira, gure datuak hori irakusten dute, eta hori da komunikatzen duguna. Justu hemen ematen dizkizute eskerrak aurkezpenarengatik,
eta mendizale bezala dauka galdera. Eta esaten du, ikertzaileen lana zabaltzeaz gain, zer egin daiteke galera honen gelditzea bultzatzeko? Badago zerbait? Galdera hona da. Justu aurrera ekarri nun esan zenun, garbi. Bai, a ber, betiko kontua da, ez? Horre, klima aldaketa hitz egiten dugunean, beti aipatu dugu mitigazioa eta adaptazioa diala gakoak, ez? Batetik gu nola adaptatu datu horrenari, eta bestetik nola mitigatu eraginak alik eta txikienak edo mitigatuenak izan daitezen, ez? Nik esango nuke Pirinioetako glaziarren kasuan ez dagoela zer eginik. Olaxe, itzoiekin, ez dago zer. Ez dago gainengo arazore gainera hola esateko, hau da, errekurtso turistiko bat izango balia glaziar horiek, adibidez Alpetan edo Dolomitetan, eski estazio batzuk glaziarrak erabiltzen dituztelako behien pista sortzeko, agian estazio gune horiek komeni zaie glaziar horiek babestea, behien errekurtso ekonomiko horrek jarraitu dezan. Hor betikoa da, zenbat energia gastatu, zenbat diru gastatu, benetan gero bueltan datorre. Eta gaina energia horrek aldi berian azeleratu egiten du. Orduan hor inkongruentzia handi bat, baina Pirinioetako glaziarren kasuan, gozatu dezagun dagonaz, ume gazte eta txikia dituzuen ontzat, orain da momentua udan, esan nahi dut, glaziarrak udan hobeto ikusten dialako, bertara joan eta glaziarrak ezagutu ditzazten, eta besterik gabe, ere ez da hemen pena ematen hasiko, baina egoera dana da. Galdetzen du Ana de Ayacuchok, Argentinak, ¿encuentras diferencias notables entre la disminución de los glaciares en Patagonia y Pirineos, hor pixka datuetan ikusten zen? Bai, euskaraz erantzungo dut, baina... Itzulpenen, aldi bereko itzulpenen. Esango nuke, Pirinioetako glaziarra diala, glaziar oso txikiak, eta adibidez Argentinan, edo Txilen, edo Patagonian orokorrean, glaziarrak asko zera handiagoa dira, ez? Arana handiak hartzen dituzte, izotzeren muetatik etorreinatzen dira, askotan itxasora iristen dira, dinamika oso aktiboa euskate, kalbin edo izotzer horketa masiboekin, gainera maren eraginak ere eragin zuzena dauka glaziar hauen urtzean. Orduan esango nuke badira Patagonian baita ere glaziartxo oso txikiak, Pirinioetako glaziarrekin antzekotasun asko dauzkatenak, baina beste glaziar sistema handiago hauek, beste lupa edo beste begi batzuekin ikusi behar ditugu, ez? Eta beti ulertu faktore guztia zeintzu dian, adibidez guk hori Patagoniako azken ikerketa hontan, Tierra del Fuego hontan, badakigu Darwin mendikateko glaziarren urtzean gutxienez laurden batek 25% inguruk erorketa diala. Glaziarrak fluxua daukate eta izotze erorketa bidez izotza galtzen da. Beste 3 laurdenak batez ere gainazaleko urtzea. Eta gainera azkartzen nahi dana, temperaturak ere igotzen nahi dalako ere mortan. Bai. Eta zuek beste hemen galderarik? Bai? Itxoin segundu bat, emango dizute mikrofonoa, eta horrela bestaldien daudenak ere entzungo dute, eta grabatutare gelditzen da. Izan duzu, izotzaro txiki hortan sortu zirela Apeninos, bazeudela. Bueno, izotzaro txikian segurazki sortu eta handitu ingo zian. Eta lehendik ez ziren existitzen inoiz? Azken izotzaldean noski egon ziala, asko zera handiagoak eta eremu askotan. Baina badakigu Holozenoa azkenengo gure garai bero hau, azkenengo 12.000 urte hauek, 11.000 urte hauek, oroar oso beroak izan diala, eta gainera Holozenoaren hasieran gaur egungoa, baina beroagoak baita ere. Hortaz, pentsa dezakegu glaziarrak txikiagoak ere izan zitezkela Holozenoan zehar. Orduan, normalean, zer da behar duguna? Glaziar horiek handitzea eta nolabait arrastoak edo evidentziak ustea. Jasuntan morrena berrienak, ezagunenak, izotzaro txikikoa dira izan Pirinioetan, Alpetan, Patagonian edo beste dozen mendikatetan. Eta izotzaro txikian, Apeninoetan egon zitezken glaziartxoiek, adibidez Gran Sasoko mendikatean, Calderone glaziartxoa, sortu eta handitu dintzan, Bulgarian, Pirin eta hor dago beste mendikate bat hor ere bazian, Alpe dinarikoetan, Montenegron eta Albanian ere bazeuden. Gaur egun zer dago? Gaur egun editzen ezkigalako izotz partxeak, arrokari oso lotua daudenak, izotz lodira oso gutxirekin, hortaz dinamikari gabe. Eta glaziar batek
ezaugarri nagusi bezala behar du dinamika bat, behar du mugimendu bat, behar du transferentzia bat, ez? Pilaketa eremutik B eremura. Hortaz, hori ez dute betetzen. Pirinioetan oraindik bai, oso niminoa da eskala batean eta desagertzear dagoen modu batean glaziartxo askotan, baina badago oraindik hori. Egongo da. Ez dakit erantzun duten galdera. Bueno, gainera, galdetu nahi dizu, pizka bat hori, galdera oso hipotetikoa da, ez dugu inoiz ikusiko eta jakingo, baina izan da aldego itxaropena inoiz ziklo hori berriz, ez dakit noiz aldatzea eta berriz Pirineotara eta ez dakit... Berez ala behar luke. Ala, larrera, glaziarrak betortzea. Berez ala behar luke. Azken finean, kuaternarioa kontuan hartzen badugu, azkenengo 2 milioi urteak kontuan hartzen baditugu, glaziazio eta interglaziazio faseen txandakapen bat izan da, ez? Normalean, glaziazio garaiak 1.000 bat urte, 10.000, 20.000 urte inguru interglaziarrak. Orduan, karo, hemen badago kontu bat, ulertzen agian zaila izan daitekena, baina esango nuke, hotzetik berora azkar pasa gaitezkela, aldiz berotik hotzera motelago joan hori gerala, ez? Eta hori zergatik, lurrean, dauzkagun esfera hauetan, kriosferan, biosferan, atmosferan, hidrosferan da geosferan, ematen dian elkarrekintza eta atzera elikaduretan, interakzioetan edo erreakzioetan, badialako erreakzio batzuk positiboa dianak eta amplifikatzen dutenak efektuak eta beste batzuk minimizatu edo txikitzen dutenak. Hortaz, esan dutena, ez? Glaziar bat oso azkar urtu daiteke, baina berri sortu nahi bada, elurra egin behar du, neguan egiten duen elurra udan guztiz ez urtu, elur gehiago egin, elur hori pixkanaka metamorfizatzen dijoa, dentsitate irabazten, izotza sortzen, izotza lodira hartu, eta iritsiko puntu non gravitatearen eraginez fluxua ematen hasiko dan. Eta horri denbora gehiago behar du, behin sortuta dagoen hori urtzea baino. Orduan, glaziazio bat etorri daitekela, noski, bihar etorriko dela, argi dago ezetz. Eta horren arabera gainera, klimaaldaketaren kontestuan bakigu muturreko egoerak ere gero eta ohiko gogoak izan daitezkela, eta horrek ere eragin zuzena dauka, ikusi ditugun beste bat konturekin, ez? Uholdeak eta bero boladak eta bar. Horreuki dezake baitare eragina, urtu ahala itxasmaia hilotzeaz gain, baita aldatzen dira korronteak hor badago bero transferentzia eta os transferentzia planeta oso hartzen duna eta ozeano guztia lotuta daude horretan eta nolabait mugitzen da beroa alde batetik bestera eta hor dinamika horietan ere ikusten da, aldaketak etor daitezkela. Bai atmosferaren berotzagatik, baina baita itsasoan urtzen ari den hone guztiak izan dezaken eraginagatik eta hor oraindik neko ez ezaguna da. Badaude ez dena toki bat baino gehiago, baina ez ja oso ziurrak edo behintzat. Ez da, justu hortaz asko hitz egiten orain, ez? Amok izena daukan... Eta kontrajarriak ateratzen dira kasik... Baina zentzu dauka, azken finean itsaso korrontea nolai da beroaren transmisio korronte bat, ez? Non latitud altuetara joazen itsasoko korronteek gatza galtzen duten, dentsitate irabazi eta ondoratu egiten dira, eta hortik bueltan datozen, eta nolai da alako garraio zinta handi bat, beroa barraiatzen duna gure planetan zehar. Bapatean, ur geza sartuko bagenu, kantitate handitan, da hori ja izotzaldiaren amaieran, Driaz gaztean edo Jaun Gertraiaz fasean gertatu zen, ur geza bapatean asko sartuko bagenu, hor desajustea handia sortze ditugu. Eta horrek sortu dezakena da, bero transmisiontan etenaldi bat ematia, eta alako hotzaldi bat sartzea, adibidez Europan. Eta hor badia esenatoki ezberdinak, simulazio ezberdinak esaten dutena, datozen urteetan, arriskua egon daitekela hori gertatzeko, izan gure latitud hauetan. Kasu horretan, Pirineotan eukiko genuke berriro. Adibidez, baina esan duten bezala, baina glaziar ez ditzateke hurrengo urtean sortuko. Ez. Hori da, nik uste horre ere buruan auki bartakuna. Eta da eszenatoki bat, baitare. Mendiezkiatzei batentzat oso aproposa eta gustuko izango genukena, baina beste arazo asko sortuko lituzke horrek ere bai. Galdetzen dute hemen beste batek, eskerrak ematiaz gain bai egiten dezuen ikerketa lanagatik, baina baita kontzientziazioan edo egiten dezuen lanarengatik eskerrak ematiaz gain, galdetzen du ia zein dan Alpeetako glaziarren etorkizuna. Gaztelaniaz da baitare?
Alpeak datoz Pirineoen ostean. Bai. Azkenean dira gure anai nagusia, oso nagusia, izotz volumen handia dukatenak, baina azken urteetan Pirineoetan gertatudan berdina ikusi dugu Alpetan. Bai. Urte bakarrean 6% izotz masa galera, urte bakarrean 2022 urtea, errekorra izan zen, Pirineoetan izan zen bezala, eta horre esenatoki ezberdina daude baita ere. Betikoa da, etorkizuna begira da alako abaniko bat. Ziurgabetasuna behar dugu bai edo bai, bestela ez gaude zientzia ona egiten, hori kontuan hartu behar dugu. Baina ziurgabetasun horren barruan, jokatu ezakagu pixkat, segun ze zabalpen daukan, ez? Alpetan ikusten dana da, 2001 urtera begira, esenatokirik txarrenean, hau da, business as usual, gainera gehiago gastatuko dugu, ez? Pixkate gainera gehituko dugu trampismoa nahi badezue. Esenatoki hortan, Alpetako glaziarren 90% desagertuko litzateke. Edo glaziarren 90% volumenari daukenez, hau da, masa guztia. Bueno, gero, kopuruen ezakego. Bai, hori da, volumena, masa. Hori esenatoki txarrenean. Gaur egungo esenatokia mantenduko bagenu, gutxi gora bera, espero da 60 inguru edo izatea. Galera. Hau da, ez dakitzen ditxukan hemendik 2001 urtea, ez dut uste asko izango geranik, nik ez dut uste. Eta beraz, zaila izango da ikustea benetan hau gertatu den edez, baina pixkanaka bagoaz ikusten ez, urtetik urtera, gure abaniko hori, bere bidea egiten, ez? Eta beti gaude errango horren barruan. Orduan, Pirineoen etorkizun berdintxua. Pixkanaka glaziarra gero eta txikiago, gero eta altuera goragoan, Txamonizera joan besterik ez dago, Bososteko glaziarra ikusi, Argentierreko glaziarra ikusi, Merde Glas bera, ez? Zenbat metudan, zenbat sedimentuz bete dan, eta ia ilundu dan, eta pixkanaka aranean zela sartu dan, hola adibide asko ikus daitezke, edo Alex glaziarra, ez? Europako glaziarri luzeena, kontinentean. Eta hor bai, Pirineotan ez bezala, hor bai ekonomia oinarritzen da, justu glaziarrak ekartzen duten, turismo, eta baina ez bakarrik hori baizik eta aranetan egiten den ekonomia ere bai, argindarra, eta... Hidroelektrika... Hori da. En nombre del futuro eskerrik asko eman dizute hemen, eta ez dakit beste galderarik, eta zenbat denbora daukagun jarraitzia, hemen bukatuko genuke beste azken galdera batekin, ez da azken galderarik hemen, orduan titular bat. Titular, Bat emango nun, ez? Bai. Nik uste titularra... esan dezu bat gozatu. Izenburua berak ematen duen azpititula dela, ez? Pirineotako glaziarra desagertzea rode, eta urte honen izendapena berandu bada ere, aurrekari izan daiteke, beste hainbat entzadako, eta bestea da, dauden bitartean gozatu, eta nire kasuan, glaziar gehiagoren bila aritu. Bueno, batez ere igual geldituko gea baitare, hori zer adierazten duen horrek, ez? Bai, zan dugun bezala, 2025 nazio batuen erakundeak glaziarren babeserako urte bezala izendatu izana, garrantzitsua iruditzen zaigu, bai guri, nik uste baita komunitate osoarentzat ere bai. Eta urtero ekiko dugu egun bat. Egun bat, azkenean, egunena... Poesiaren egunare bada, martxoaren 21 bila. Bai, urrengo eguna justo da uraren eguna, etor badia egun asko dauzkagu, eta nik benetan, gomendatuko nizueke, glaziarrekin egunero edo urtero gozatu eta akordatzea. Ikusiko dugu bihar primeranen. Ia. Bai, ni bai. Itxura oso ona duka, ia esan. Seguro bai, ez. Baina ni nahiko parte, naiz oso parte objetiboa, egiz. Hemen galdetzen du, si tuvieras que hacer una receta como lo hace un médico, ¿cuál sería la indicación teniendo en cuenta el estado del paciente? Egia esan mediko batzu badauzkat familian. Palkatibo, tatikan ja pasako ginak ere. Bai, egia esan nahiko... Hori, aprobetxatu gelditzen zaizkizun, ez? Bai, ez dago nolotilik ez zer sartu alizateko, hortaz, aprobetxatu gelditzen dana eta honenarekin aurrera. Bai, holaxe orduan. Eskerrik asko orduan etorri zareten guztioi eta jarraitu duzuen pantaile beste aldetikan. Eskerrik asko Donostia Sustainability Forum topagune hau antolatzen duen udako ikastaroi eta noski zuri plazer bat.
Eskerrik asko. Zuei, eskerrak.